Kaixo Andoni, Kaixo atxalde hon, Eugeni. zemur, Ba, ondo. ondo, Bai. lehenik eta milioi esker etortzeagatik benetan. Bueno, ez da ni gusta etorri naiz, Bai. baina, Andoni zaldea, Bai. Tolosakoa. Hoi da. Korrika moduan, ikusi zaitugu lasteketa pare batzutan korritzen, baina hori momentuz alde batea utzita jakin nahi dut zer ikasi zenun. Ba, bueno, nik ikastolan ikasi nun, Laskorainen, Bai? eta bu parte inun Laskorainen, eta gero ja seitu lanen hasi nintzen, eta, bueno, 18 urtekin lanen hasi nintzen, eta gaur arte. Non itezulan. Ba, oain dakat, enpresa bat dakat, asegurotako artekaritza bat, eta, bueno, ba, hoi enpresa hortan ditet lana. Nola ezagutu zenun enpresa hori edo zerk bultzatu zentun enpresa hori egitea. Ba, bueno, nire atxonak itezun lana kafen, eta gero itezitun lanez aparte seguro batzuk. Eta, bueno, arreztezkan seguro batzukin, gero nire gurasok segitu zuen seguro mundun lan egiten. Eta gero ni hasi nintzen beraiekin, eta gero ja sortu genuen enpresa hau, dala artekaritza bat, ite dela lana konpainia askokin, aseguro mundun, eta, bueno, azkeneko 20 asko urtetan ja, hortxe nago lanen, da gaur arte. Zer burukin sortu zen enpresa hau? Bueno, helburua zen, artekaritza batetan iten da lana konpainia askokin. Orduan, konpaini bakar batekin lan egin beharren, enpresa honen bitartez gukite du lana konpainia askokin. Eta orduan, segun bezeroak ze produktu edo zer aseguratu nahi duen, guk dako aukera iteko baldintza hobenetan edo baldintza hobenak eskaintzen dituen konpainiakin, garantiak eta prezioak kontutan eukita, iteko aukera eukitzeko asegurua konpaini desberdinekin. Zaila da alako enpresa bat aurrera ematea edo Bueno, azkenenen... denetatik ez. Bai, bueno, zerbait zuzendu behar dezunen, edo zerbait zure gain da honen, dazkazu frente desberdinak, ez? Orduan, alde batetik bezerokin, beste alde batetik konpainikin, beste alde batetik langile bastante daude ja enpresan, eta orduan oire gestionatu behar da. Bai. Eta bulegoke 3 dauzkau, eta, bueno, azkenen guzti horrekin, dauka bere dedikazioa. Beste batzuen menpere bazaudetela alabia ez. Bueno, azkenen, gu enpresa bezala enpresa independiente bat geha. Baina, gaude gain, esan dizutena, bai bezerok, bai gure proveedorek diala segurotako konpainiak, eta gero, gure arten antolatu behar deun enpresa, langileen arten, eta gero, beti egon behar deula pixkat behira, aurrea behira, ze gauzak innobatu behar dian, eta ze gauzak berritu behar dian, kompetitibok izateko, eta, bueno, hoi da azkenen gure eguneroko lana. Zer eman dizu enpresa honek pertsonalki? Asko. Asko. Asko, zeratik, bueno, ni hasi nitzanen mundu hontan, zan enpresa edo, bueno, azkenen geunden 3 pertsona, eta oaintxe bertan, 17 gaude. Eta orduan,
prozesu guzti hortan, nik asko esperientzia asko eukitut eta asko ikasiet, eta bueno, nik uste nahi eman ditela profesionalki eta pertsonalki asko, eta gauza askotan asko gazteko aukera. Komentatu dugu pixka enpresa, lana, enpresaren hasiera, aizekoak, baina beko zabiltzea korrika munduan eta atletismo munduan zergatik. Bueno, nik jokatu nuen 18 urtetan areto futbolen, eta 17 urtetatik praktikamente 36 urte arte egon nintzen jokatzen Bailaskorainen, gero urte bete egon nintzen Kontzepton Elgoibarren, beste ekipo baten. Eta bueno, urte askotan hor aritu nintzen, Gipuzkoako seleziokin bai, Euskadiko seleziokin bai, eta Espainiako txapelketa batzu jokatu nituen, eta bueno... Futbolean. Areto futbolen bai, eta orduan, bueno, nire kirola hori izan zen gaztetan, ez? Eta gero utzi nunen areto futbola, beti gustatu izan zait kirola orokorren, eta orduan korrika eta bizikletan, eta bueno, hasi nintzen pixkat beste kirol batzuk egiten, eta korrika mundun, aurreneko urtek egin nituen nik nire kontu, eta bueno, bastante txukun ibiltzen hasi nintzen, edo bastante ondo karreratan eta hola, eta orduan Tolosako atletismoko taldekin eman zidaten aukera beraiekin hasteko. Eta, azkeneko 6 urtetan beraiekin ari naiz, Tolosakin, konpetitzen, federatuta, eta, konpetiziotan. Eta, nik uste salto handi bat eman detela, eta, oain emaitza onak hain naizela lortzen, eta nik uste asko izan dela, Tolosan sartzeko aukera hori okidetelako, eta atleta on askokin gauza asko konpartitzeko aukera, bai entrenamentuk, bai karrerak, bai esperientzia asko, eta guzti horrek eman dit gutxinaka hobekuntza bat, eta ointxe bertan asko disfrutatzen naiz honekin, zeratik emaitza oso onak lortzen nahi naiz, eta oso gustoa. Naiz eta dena kirola ezan zu futbolak aizeziak edo nola esan duzu futbola bai, eta futboletik korrika egitea nola bizitu jokalari, kirolari batek transizio hori. Nik ustet azkenen kirola gustatzen baldin bazaizu, eta nahi asko gustatzen zait, eta kirola baino gehiago gustatzen zait asko konpetitzea. Nire kirolean ibilnai Espainia mailan inkluso eta oso politala konpetitzea. Badakizu zer den orduan, Orduan, konpetitzea asko gustatzen baldin bazaizu, futbola utzi nunen, botatzen nuen faltan konpetizio puntu hori, ez? Baste bukaerako partidu hori, entrenamentutan, txispa hori. Eta, korrikakin, transizioan eretzako erresa, bai da egia fisikoki, eman behar dezula aldaketa bat, ez? Emaitza onak lortzeko, pixua jetxi pixkat, entrenamentutan de muskularki eta pixkat aldatu itezea, pixkat findu gehiago, eta aldaketa guzti horrek, gehi entrenamentutako kontinuidade horrek, eta, azkenen ematen dizu gutxinaka hobekuntza bat. Baina nahi ez zait asko kostatu transizioi, zeratikan, futbolak emate ziten gauza asko konpetizio aldetik, oain atletismoak emate izkit, entrenamentu, karrerak, retok, markak, pixkat konpetizioak emate izkizun aliziente horiek, oain atletismoak emate izkit. Orduan, sentidu hortan, praktikamente lehen oiten unan kontinuidade bat izan da kirol mundun. Atletismoa, futbola,
konpentsatu dezula esan dezakegu. Bai, nik uste, jende askok esate du, ez? Ba, 18 urte eta gero jende askok esate ziten. Hau ez dezu behin utziko, edo uzten dezunen zein behar dezu, edo ez, nik uste atletismoak eman ditela, asko erreistu ditela hoi, zeatik ez deta hainbeste faltan botatzen futbola, sartu naizelako beste gurpil baten, nun futbolak emate zizkiten aliziente asko, baina atletismok emate izkit, eta orduan, bai esan daiteke inditela sustituitu batak besteagatik. Atletismoak nagusiki komunikaren ikusi zaiteu. Nik jakin nahi dut zertan kokatzen zinen lasterketa bat egiteko garaian ze helburu zenuen pertsonalki. Lasterketa bat planteatzeko garaian, Bai. ze objektibo datzkazun pertsonalki? Zure kasuan adibidez. Bueno, lasterketa bat zerbait dakazunen programatuta edo nahi dezunen konpetizio bat preparatu, X bat esatean bezala iten dezunen kalendarioan, ez? Saiatzea entrenamentuk eta eguneroko dinamikak adaptatzen helburu hortako. Orduan, lasterketa balin bada luzea, saiatzea volumen gehiago sartzen kilometrotan. Balin bada motxagoa, igual saiatzea gutxigo egiten kilometro gutxigo, baina igual kalidade gehiago sartzen, serie gehiago. Mendikoa balin bada, igual indarra gehiago landu, aldapak, crossak, pixkat berdina, saiatzea adaptatzen entrenamentuk inbehar dezun prueba hortako. Eta importantena netzako karrera konkretu bat erabatea preparatzea baino da urte guztin kontinuidade bat ematea entrenamendui eta karrerai, eta horrek iteizu eotea forma on baten, eta gero segun ze karreratako detaile batzuk lantzea, ez? Baina zu balin bakazu 180 forma on bat urten zehar indezulako lan bat kontinuoki, gero bakarrikan da karrera konkretutako pixkat pulitzea detailek segun ze karakteristitako karrera dan. Baina niretzako importantena da urte guztin baseko lan on bat eukitzea eta aldan neurrin urte guztin forman egotea. Base gabe ezintzea forman egonez. Edozein lan inbehar balin badezu espezifikoki zerbait preparatzeko aurrena base bat egon behar du. Orduan, zu kalidadeko gauzak egiteko edo gauza espezifikoak egiteko aurrena base on bat eduki behar dezu. Eta base hori balin bakazu, gero horren gainen indezakezu landu beste gauzak. Horregatik, niretzako kirolan kontinuidade bat eukitzea eta base horik urte guztin lantzea importantea. Zure kasuan, zaila zaizu lanketa hori edo nola egaman dezu, zergatik esan dezu urte guztian landu behar dezula, zuk nola egaman dezu prozesu hori. Kirolan nik uste lanen da gauza guztietan bezala, azkenen inberdezuna da 24 ordu saiatu izaten kirolaria, eta kirola gustatzen balin bazaizu eta adaptatzen balin badezu zure bizitza neurri baten kirolaiteai, inberdezuna da, aldezu neurrin gauza guztietan, deskantxon edo jaten, edo entrenamentutan, edo, saiatu base hoi lortzen. Eta base hori lortzeko, nik uste oso importantea dela entrenamentui eta kirolai egunero aldala
importantzi bat ematea zure bizitzan, eta gero, neurri baten, zatik ez gara profesionalak ere ez, baina neurri baten, deskansuai eta elikadurai eta garrantzi bat emateare bai, eta, saiatzea forman egotea. Zer eman dizu atletismoak? Atletismoak asko. Atletismoak eta tolosak, bai. Tolosak? Bai. Bebiraze polita. Bai, zatik gana, atletismoak eman dit asko, baina, azkenen ez banintz tolosanko talde neongo, seguraski ez nintzen iritsiko honeaino indituten marka eta puesto askotan. Zatik talde batek emate izu gainea kirol individualen baten gehiago, egokitzea, talde bat zeinekin dazkazu konpartitzea, entrenamentuk, karrerak, opiniok, materialai buruz hitz egin, azkenen dakazu inguru bat 8-10 pertsonakin, nun dazkazu konpartitzea gauza asko. Eta, klaro, horrek azkenen emate izu mejora asko zurire bai. Eta, nik Tolosako taldea asko zordiot sentidu hortan. Osea, ni Tolosan hasi nitzenetik orain arte asko betuet, baina inguruneoketen jendeagatik neurri handi baten. Komentatu duzu komunikazioa garrantzitsua da halako kirol talde batean, ez? Bai, oso. Gu daukagu WhatsAppeko talde bat, gure artean, eta gero aparte, jutegianen kanpoa, viajatzen balin badeu karreran batea konpartitze deuna, eta bestela entrenatzeko, gure artean gelditze geha, batekin, bestekin, eta gero entrenamentuk eta asko konpartitze diteu, eta beti ikastezu batetik, eta bestetikan. Andoni Xabier, mila esker, etortzea gati benetan. Zuri eskerra, gustoa egon geha, eta zorionak itezun programagatik. Gustatzen zait, egitea eta bertezako jende beguria ezagutzea, gau zu ezagutu zaitxeu, eta benetan mila esker. Venga, oso ondo. Mirareko diego, agur bat gure ikusleei. Vale. Zona jende, agur! Espero dut gustatu izan elkarrizketa, eta agur bat denontzako. Aio.